Kaixo, bideo honetan 2014ko ekainean agertu zen ariketa bat egingo dugu, igidura harmonikoa simplea lantzen duena. Zenbait datu ematen digute, emalgukiaren konstante elastikoa, esaten digute zenbat ertz dituen maiztasunaren balio ematen digute, hau da, segundu batean 8 periodo egongo dituela, bestetik ematen digute amplituderen balioa 12 zentimetro gogoratu metrotara pasatzen, eta baita esaten digu nola hasierako posizioa 6 zentimetrokoa den. Orain arte egindako ariketa guztietan hasierako posizioa izaten zen edo oreka posizioa edo muturrak. Eta horrekin lortzen genuen hasierako fasea. Honetan ez da izango ez bata, ez bestea. Erdian geratuko zaigu. Beraz, prozedura berdin izango da, baina phi 0 ez da izango ez 0, ez pi zati bi, ez minus pi zati bi. Ariketak esaten digun lehenengo gauza da, idaztea igiduraren ekuazioa. Gero baita esaten digute kalkulatzeko abiadura hasierako aldiunean, baina hasiko gara hau kalkulatzen, eta baina hau daukagunean beste gauza guztiak kalkulatu ahal izango ditugu. Bueno, hasten gara adierazpen orokorretik, lehenik eta behin haren lekuan jartzen dugu amplituaren balioa baina sistema internazionalean, beraz geratzen zaizkigu bi ezagun, gogoratu omega kalkulatzeko periodo frekuentzia ezagutzen baditugu, tripleta honekin, lortu dezakegula bestea, ezta? Orduan, omega kalkulatzeko da bi pi bider frekuentzia, hau beti gertatzen da horrela, frekuentzia gazoetan direnez 8 hertz, 16 pi izango da abiadura angeluarra. Beraz, hemen sartzen dugu. Geratzen zaigun ezagun bakarra da phi 0, eta hori kalkulatzeko erabiliko dugu hasierako baldintza, hau da, hasieran 6 zentimetroko posizioan dagoela, beraz, hemetik kalkulatu behar dugu phi 0. Idazten dugu ekuazioa berez ezagunarekin, hasierako unean, idazten dugu 0, jartzen dugu terlekuan, beraz, hau joango zaigu eta fasean bakarri geratuko zaigu hasierako fasea. Beraz, 0,2 izinu phi 0, izan behar da 0,06 gaitik esaten dugutelako hasieran 6 zentimetroko posizioa dauela. Vale, hau hemen dago idatzita, hau zatitzen pasatzen dut, 0,06 zati 0,2 da bat zati bi, beraz, sinu phi 0 izan behar da bat zati bi. Phi 0 lortzeko egin behar duena da honen arko sinua. Phi 0 izango da bat zati biren arko sinua. Hau kalkulagailuarekin eginez gero, ikusiko duzue, lortzen duzuena radianetan neurtuta dela pi zati 6. Beraz, ja, lortu dugu azkenengo ez ezaguna. Jakiteko hasierako abiadura, erabiltzen dugu abiaduraren adierazpen orokorra, badago bidi bat abiadura eta zelazioa deitzen dena eta horretan azaltzen dugu hau. Orain sartzen ditugu gure datuak ariketa honetan, haren balioa, omegaren balioa, eta gero baita hemen omega eta phi 0. Hau da gure abiaduraren adierazpena gure kasu konkretuan. Jakiteko zein den hasierako abiadura, jarri barko dugu t berdin 0 dela, modu honetan hau kanpora joaten zaigu, eta gertatzen zaigu 0,2 bider 16 pi, kosinu, eta bakarrik pi zati 6 hasierako fasea, kalkulatzen duzue kalkulagailuarekin, biderkatzen duzue, eta lortuko duzue 5,22 metro zati segundu izango dela hasierako abiadura. Biatalean eskatzen digute kalkulatzeko objektuaren masa. Konstante elastikoa edo masa agertzen denean bi aukera, edo energiarekin landu behar dugu, edo zelan erlazionatzen diren abiadura angeluarra, konstante elastikoa eta masa. Badago bideo bat deitzen dena konstante elastikoa, teorian azaltzen duena formula honen esanahia eta nola ulertu daiteke. Baina gure kasuan, gure helburua da hemetik masa lortzea. Errokarratua bestaldera pasatzen dugu, nola masa behan daukagun gora eramaten dugu eta omega karratu bera. Beraz, horrela bakantzen dugu masa. Sartzen dugu ariketak ematen digun konstantearen balioa eta gogoratu aurretik abiadura angeluarraren balioa lortu dugula, zerela 16 pi, hau karratura egiten dugu zatiketa eta lortzen duguna da 1,9 Nola gu normalean bakarrik bi amartarrekin geratzen garen, egiten badugu borobilketa, gure obiektuaren masa izango da 2 kilogramo. Zeatalak esaten digu zehazteko sistemaren energia zinetikoa eta energia potentzial elastikoa oreka posiziotik 7 zentimetrotara dagoenean, bale? Orduan, hemen dagoenean gutxi gara bera gure gorputza, nola isa ez den 0 agertuko zaigu energia potentziala, eta goratu abiadura nulua dela bakarrik muturretan, beraz, tarteko posizio guztietan abiadura bat existituko da, eta horrek emango dio energia zinetikoa. Azkenean hori lortzeko, behitu, ezagutzen dugu zein den konstante elastikoa, ezagutzen dugu zein den masa, hau konstante bat da eta hau konstante bat da. Ez dakiguna da zein den isaren balioa eta uberen balioa. Beraz, kalkulatu beharko ditugu lehenengo gauzak, izango da isaren balioa esparkatu, isaren balioa ezagutzen dugu, zergatik ezagutzen dugu isaren balioa,
hain zuzen ere esaten digutelako kalkulatzea isa berdin 0,07 denean. Vale. Orduan, ezagutzen ez duguna da, abiaduraren balioa, zein izango den abiaduraren balioa, isa berdin 0,07 metro direnean. Orduan, ideia da, emetik ikusi behar dugula zein den fase hau da, zein denboratan edo zein fasetan gertatzen den hau, eta behin hori lortzen dugunean, sartuko dugu abiaduraren ekuazioan, jakiteko zein den momentu edo une horretan dagoan abiadura. Esan bezala, posizioa 0,07 metro direnean, behar nintzen dugu gure posizio ekuazioarekin, eta ikusten dugu, emetik gure helburua da jakitea zenbat balio duen fasea, hemen barrukoa. Horretarako egiten duguna da 0,2 pasatuko dugu zatitzen, hemen egin dugun bezala, eta orduan sinu fasea izango da zatiketa hau, eta zatiketa horren balioa da hurrengoa, 0,583. Beraz, dakiguna da, sinu fasea balio duela hau, beraz, fasea balio du arko sinu hau, eta hori da hemen adiresita daukaguna. Hau kalkulagailuarekin egiten baduzu eta radianetan adiresita daukazu, ikusiko duzue, honen arko sinua dela pi zati bost. Vale. Pi zati bost bada hau guztia, aukera bat izan zitekeen tea askatzea, baina guri benetan interes zaiguna da fasearen balioa guztia batuta. 16 pi t gehi pi zati 6, eta badakigu balio dela pi zati bost. Zergaitik? Hori daukagunean, orain sartuko dugulako guztia abiaduraren ekuazioan. Gogoratu abiadura dela a omega kosinu omega t gehi fi 0, ja jarri ditugu omega eta fi 0ren balioak. Zergaitik, hau guztia, kasu honetan pi zati bost balio delako, eta hori da hemen barruan sartu duguna. Modu honetan jakin dezakegu abiadura posizioa 0,07 unean dagoenean. Vale? Beraz, posizioarekin lortzen dugu fasearen balioa, eta fasearen balioa daukagunean sartzen dugu abiaduraren ekuazioan jakiteko une horretan zenbateko abiadura daukagun. Gero hortik aurrera ja nola dakigunez fasea dela pi zati bost, ateratzen zaigu 0,2 dela amplitudea, bider omega, abiaduran geluarra, bider kosinu pi zati bost. Eta horrela ateratzen zaizu, Eta hori izango da, daukagun abiadura posizioa 0,07 metro denean. Behin daukagunean abiadura, ja lortu dugu balio hau, eta zuzenean kalkulatu alditut energia potentziala eta energia zinetikoa. Eta ja zuzenean, formulak aplikatzen ditugu. Energia potentziala da, bat zati bi, konstante alestekoa bider posizioaren balioak arratura, jartzen dugu konstantaren balioa datu bat dela, eta gogoratu distantzia zentrotik enerortuta direla 0,07 metro, gogoratu jartzen metrotan, karratura egin behar dugu, eta azkenean lortzen dugu, energia potentziala direla 12,37 joule. Bestetik nola abiaduraren balioa sistema internazionaleko unitatean daukagun jarrita karratura egiten dugu, masa aurreko atalean ikusi dugu pi kilogramo zirela, egiten dugu, eta energia zinetikoa dira 23,81 joule.